Bueno, aste hasiera honetan pixkat, lasai ibili nahi izan dugu. Bai eta bai taldeko batzuk, hendikan partidutik, ganezkan zailtasun txiki batzuk, eta horregatik egin dugu, ez, lana pixkat aparte, baina, pixkanak errekuperatzen egia, eta ez da inongo arazuk egun. Nik uste, azken aldin damakeun dinamiken batea, ez, nik uste taldi ere bai, utz eta bi jarri zanien galtzen, bai guk barrutik handa bai zaletuke nik uste dena pentsatu zuela partidoi aurratatzea bat zehola, sentsazioa gona zian da, eta nik uste sentsazio horiekin eman ginen la buelta, partidua, buelta eman ginen gaiak empatatu zuen, baina zain zute pixkat sentsazio egin gatzen ez, taldiak partidu nontzala partidu guztien da naiz da gauzak oso gaizki jarri, deno genekala esperantza o gaitasuna bintzat buelta mateko maitzei. Nik uste aurten kaldera honen, oso maila honen dabiltzena, honenen, esango nuke, dana irabazi bai due, baina, akaso hango zailtasunak alde batea utzi beharko ditugu, ze, hango zailtasunak bak izkiu zein dian, eta pixkat biratu gure alde positibo, ez? Gure gauza honekin junberko dugu, horiekin pentsatuz, eta alde hortatik, nik uste, gurekin konfiantza jute bagea, gertu hongo gala, handizio sekartzeko beldurrekin jute bagea baino.